Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Aipatzen genuen bezala ze astea izan duguna azaroaren 25 aldarrikapenekin eman genion hasiera eta atzo jakin genuen gizon batek adineko emakume bat hiltzuela Gasteizko zarretxe batean. Ez da aste alaiena izan ez, baina bestelako albiste tristeak ere izan ditugu, bai? Benito Lertxundik oholtzei agur esan diela. Ertzaintzak Tolosako inauterietan zauritutako gaztearen kasua artxibatu duela. Eguraldia ere giro ilunaren adierazle izan da, baina behintzat gaur argi izpiak ikusten ditugu. Bai, hegoaldeko haizea, temperatura maksimoen igoera, Euskal Herriko eguraldiaren mapa ikusi ezkero dena eguzkitxoak dira. Honek Kalifornia dirudi. Kalifornia aipatuta gaurko egunez jaio zen Denny Doherty, kanadar musikari, abeslari eta aktorea The Mamas and the Papas taldeko kidea. 60ko hamarkadako bigarren erdialdeko kontrakultura mugimenduaren musika talde nabarmenetakoa izan zen The Mamas and the Papas, eta beraiena da entzuten ari garen California Dreamin'. Denny Doherty 2007an zendu zen, 66 urte zituela, giltzurrun arazo baten ondorioz. Badakizue, The Mamas and the Papasekoek The Beatlesen abesti bat bertsionatu zutela beraien lehen diskoan? I Call Your Name, hain zuzen ere. Was I to blame for being unfair? Don't you know I can't sleep at night since you've been gone? Eta Beatlesak aipatu ditugunez, gaurko egunez zendu zen Beatles taldeko George Harrison, gitarra jole ingelesa izan zen eta esaten dute bera izan zela Indiako sitar instrumentua mendebaldera ekarri zuen lehena. Gitarra jolea eta askoz gehiago izan zen. Musikari multi-instrumentista, konposatzailea, kantautorea, musika ekoizlea, ekoizle zinematografikoa, aktorea, filantropoa, aktivista bakezalea, ekologista, Bueno, Harrison berroita mazortzi urte zituela hil zen, birikietako minbiziaren ondorioz, eta haren errautsak Ganges eta Yamuna ibaietara bota zituzten. A whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, a whole lot of precious time. It's gonna take patience and time. Aizueba musika ez da diaten gaurko egunez jaio zen Silvio Rodríguez Domínguez, San Antonio de los Bañosen, kubatar kantautore, gitarra jole eta olerkaria da Silvio, Kubako iraultzaren ondoren sortutako Nueva Trova izeneko musika mugimenduaren ordezkari nagusiena. 4 hamarkada daramatza musika egiten, gutxienez 560 kantu idatzi ditu eta 20 bat album argitaratu ditu. Gaztelaniaz abesten duen nazioarteko kantautore garrantzitsuenetakoa da. Eta bakearen aldeko ekintzailea, 1987an bakearen aldeko artista izendatu zuen UNESCOk. De niño zarpaba siguiendo a Simba. Algo debiera hechizar portaaviones. Alguien debiera apretar un botón que reciclara metralla en razones y poderío en conmiseración. Beharko ditugu bai bakaren aldeko artistak gaur azarako 29 Palestinako herriarekiko elkartasunaren nazioarteko eguna da. Eta urten, inoiz baino gehiago agian elkartasun hori aldarrikatzeko unea da. 1947ko azaroaren 29ko gertakari batengatik aukeratu zuten egun hau. Egun hartan, partizio egunean, Palestina 2 estatutan zatitzeko ebazpena onartu zuen Nazio Batuen erakundeak. Eta 30. urte aurrenan, 1977ko abenduaren 2an, Nazio Batuen batzar nagusiak egun hau aldarrikatzea erabaki zuen. Tamalez, oraindik dolu eguna izaten jarraitzen du egun honek. Oso prebezin batzen hemen ez da bat argin mundan Zubeterik gizan zaitzia, leki unia bestia Kalizan itzen erriotza begi eta mizi ederreko baten amesten Oso
Zu trebe jingatzen hemen ez abaltarri nundan Zubeterik gizan zailzia Leki unia mestia kalizan ditzen herriotza Begi eta mizi ederrako baten amesten Goizonta palestinako herri txiki batetan hau batzitzen delarik bere aman besuetan Indio hontako handiak irratzatzen meio piantzen materna salerretege hela betian Ondeskantitxo gizazi zurean aia doletan nula nahidik izatea horta gizia hostian Eta horrez gain, azaroaren 29 giza eskubiden defendatzaien nazioarteko eguna da. Tira, zehazki, emakume defendatzaiena. Giza eskubiden adierazpen unibertsalean jasotako eskubiden defentsan eta sustapenean diharduten mundu osoko milaka emakumeri omanaldia egiteko. Diskriminazio eta desberdintasun mota guztien aurka borrokan dihardute. Hori dela eta gizarte bidezkoagoak sendotzeko ekarpen baliotsua egiten dutela aitortzen da gaur. Eta badakizue nortzuk omendu nahiko nituzkenik baita ere, Esan. Euskararen aldeko ekintzaileak. Badakit nondik zazen. Gaurko egunez, 1980ko azaroaren 29an lehendabiziko korrika abiatu zen oinatitik. Euskararen aldeko lasterkaldiak Bilbo arteko bidea egin zuen Euskal Herri osoan zehar milaka lagunen parte hartzearekin. Orduan ere, AIKak antolatu zuen Euskal Herri osoa euskalduntzeko beharra aldarrikatu eta diru faltaren aurrean baliabideak lortzeko. Lekukoarekin batera hasiera emango zion korrikalaria oinatiko alkate Eli Galdos izan zen. Lekuko hau eraman zutenen artean izen garrantzitsu asko daude gainera, tartean Jose Miguel Barandiaran, Telesforo Monzon, Francisco Letamendia eta Jon Castañares Bilboko alkatea. Azken kilometroa ordea antolatzaileek egin zuten. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan uratarea, euskara ere gurea. Denona da, kaleko ondartza, gerorantza, guazen korrikaz. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara. Gu maite dugu korrika, bai. Korrika egitea kaso ezain beste, ezta? Eta gaur geldirik egongo gara hementxe. Urrengo 2 orduetan ez dugu kilometroak egiteko beharrik izango eta hementxe gure estudioko goxotasunetik hainbat gai jorratuko ditugu. Kontxita Beitia izango dugu telefonaren beste aldean gure amona maitagarria. Ziur naiz Kontxita Benitoren kontzertuetan ibili dela kantuan. Azken hilabeteko berriak errepasatuko ditugu bere ikuspuntutik. Eta gabonak datoz eta hainbat elkartek egun ezberdin hauetarako kanpaina solidarioak abiatuko dituzte. Guk gaur Jon Gil Barreiro gurutze gorriko kidearekin hitz egingo dugu. Eta kafe hutsa hartzera Iñake Irastortza aktore aski ezaguna gonbidatu dugu eta berarekin ere goxo arituko gara. Eta ostirala izanik arte eszenikoen agendaren errepasoa ere egingo dugu, ea zer ikus eta goza dezakegun asteburu honetan. Ba horixe, etorri gurekin goxo kafea hartzera, edo kolakaua, edo laran jazukua, edo baso bat nahi duzuena. Baina gu hementxe egongo gara zuekin. Azaroak 29 ditu eta ostirala da. Ongi etorri, 2. kafera. Zuekin itzuli da etxeko txikia Gabonetan turroia itzultzen den bezala gurera Aritz Alkubia eta Maio, egunon. Egunon. Eta zuekin itzuli da gurera gaueko izar distiratsuena. Oiana Maritorenak, egunon. Egunon. Eta hementxe dago zuekin baita ere Goiuri Ezeiza Arandia edo Mari Domigi.
Olentzero, olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, olentzero, gaur berandu du ezkero. Olentzero, olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero! Berandu dator! Bai, azaroak 29 ditu oraindik, ez da Gabon garaia, baina nik aukera probestu nahi nuen abesti hau jartzeko, ze baditut nik bigarren kafea saio honetan hainbat Grinch eta horietako batek ihes egin duenez, nik Gabon kantak entzuteko probestuko dut aukera. Astoa ikusi dutela mendian honezkero, zure zain gaude denok ez berandu du olentzero. Olentzero, olentzero, gaur berandu. Esan bezala azaroak 29 ditu irratsaio honek 800 eta 71 saioa goizak 10 eta 19 laister 10 eta 20 eta gure maite dutak elkar banatzeko unea heldu da. Aritz Alkubia eta Maio, prestatuta ekarri duzu maite duta? Bai. Txeko lanak egin datorri zara? Bai, Perfecto, noski, zer maite du Aritzek, kontatu? Bale, gaur kontatu gut, zer ez dudan maite. Ora? Bai, negatibo nator gaur. Lasai. Simaz, hausnarketa bat da. Aste honetan etorri da nire etxera Erasmuseko lagun bat, Galiziatik etorri da, eta aste osoa pasadugu emetik, Euskal Herritik, eta erakutsi diotana, eta gauza asko hitzein dugu, eta bueno, hausnarketarako baita denboratxoak izan ditugu, eta gure oroitzapenei bueltatzeko, eta beste unean egon ginen hitz egiten nola Erasmusa badakizu nola den, laguna asko egiten dituzu, eta gauza oso intentsoak bizitzen dituzu, eta dana da oso betirako dirudiena, ezta? Baina gero, kontuatzen zara bueltatzean, nola jende hori bizitza osorako uste zenuen izango zela jende hori desagertzen joaten dela. Eta hitz egiten egon ginen nola, doluko kontzeptu hori bakarrik ulertzen dugula, hau da mitiko Twitterren agertzen dena, baina egia da, no? Nola doluko kontzeptu hori bakarrik ulertzen dugula inor hiltzen denean, edo bikote bat apurtzen denean, edo guzten dutenean, baina lagunen artean baita dolu hoiek ematen dira, eta baita nik uste dut, batzutan gogorrak egiten direla, ez gaudelako ohituta gauza hoiek aitortzera edo baita errekonozitzera modu batean, no? Eta, hortaz, hitz egin genuen, eta batzutan ze tristea den, lagunak galtzea, bizitza osorako uste zenuen lagun horiek galtzea, eta, batzutan gogorra izaten dela. Bai, askotan gertatzen da, bikote bat apurtzen denean, erantzunak daude. Ez beti, baina orokorrean bai. Eta zilegitasuna sentitzen dugu erantzun horiek jasotzeko, hau da. Galdetu nahi dizut zergatik hau eta hau, zergatik zauden orain hotzago nirekin, zergatik haserretu garen, zergatik hau eta beste, eta lagunen arteko hausturetan askotan ez dugu sentitzen, zilegitasuna galdera horiek egiteko, eta egiten dugun bakarra da, asumitzea eta onartzea bukatu da. Eta hitz egin gabe, eta asko lagunen arteko harreman asko bukatzen dira, azkeneko konbertsazio hori gabe. Hori da. Asko eta asko egia da hori, Bai. Gero esatezu ze pena, Baina laguna ginen, eta agian tontakeri bada, askotan tontakerien gati sartzen gaola. Baina, eta ez dezu hitz egiten, ez esatezu, eta jazta, oztu da hor, eta hor gehatu da. Bai. Eta serretu gabe. Bai, hori da, bai, eta hori ere, bai. Bai. Zegoen testu oso eder bat idatzi zuen Leonora Cervantesek honen inguruan, eta amaieran aipatzen zuen, lagun asko ja ez titula presente bere bizitzan, amaitu direla, desagertzen joan dela harreman hori, baina testuaren amaieran esaten zuen, baina lasai nik jarraitzen dudala bazkalosteetan kontatzen zure anekdota zoragarri hura. Ala, polita. Zoragarria. Itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean.
Eta zer maite du Oiana Maritorenak? Ba, etzen haun ekarri maite duta, baina bueno, pixka lotuko dut eta agian beste ere esango dut. Aldi berean, ez, komentatzen ari ginenaz gain, ze ederra den eta zema maite dudan, akaso batzuetan, ba, bizitzak daraman erritmoaren gatik eta ba, lagun batzuekin ez duzu egunerokotasun hori, edo ez zaude harremanean ere batzuetan, igual, telefonoz ere ez duzu hainbeste hitz egiten, edo mezuri bidaltzen, baina gero elkartzen zarenean, sentitzea berriz ere denbora pasa izan ez balitz bezala, eta hitzein esakezula edo zerta sekulako konfiantzan hori ere ze ederra den, ez? Askotan badaudelako ere ba horrelako harremanak eta ze politia den, bai, hoiek mantentzia eta izatea. Itxaron azazu, ez da itzuliko errepideara, segi bitartean. Ba, orduan nik aipatu beharko dut nere maite duta. Nere maite duta da Instagrameko kontu bat. Bai? Bai, eta agian nahiagoko nuke existituko ez balitz, baina posten naiz sortu delako. Eta kontu honek izena du abildua denuncias_baja Euskal Herria. Duela hilabete batzuk, Kristina Faiaras kazetaria hasi zen biltzen bere Instagram kontuan sexu erasoen testigantza anonimoak, ez? Eta publikatu egiten zituen eta bueno, datuak babestuz eta biktimaren anonimotasuna bermatuz, baina bai jartzen zituela, ba, hau eta hau gertatu zitzaidan behin, ba, ez dakit nongo diskotekan, eta orduan beste emakume batzuk idazten zieten. Ikusi dut diskoteka hartako testigantza, niri ere horixe gertatu zitzaidan. Eta horrela, ba, emakume batzuk saretzen joan dira. Eta orain sortu dute kontu bat Euskal Herriko kasuentzat. Perdón, da, denuncias_baja Euskal Herria, eta bertan emakume batek bidali zuen bere testigantza Donostia inguruko musika teknikari, manager, ekoizle, ez dakit oso ondo zein den bere ofizio, oino musikaren alorlean dabilanean, eta berarekin izandako esperientzia txar bat, eta non atera diren emakume gehiago kontatuz, gizon horrekin ere, esperientzia gogorrak bizi izan dituztela, eta ikusi dut orain saretzen ari direla, eta uste dut Telegram talde bat ere sortu dutela, eta hitz egiteko, eta behintzat esperientziak elkarbanatuz ez sentitzeko bakarrik daudela, edo sentitzeko eroak daudela, ze askotan erasotzaile batek gero gainera sentiarazten dizu, exageratu bat zara, edo asmakizunak dira, edo hau etzen horrela izan, eta tira orduan, posten naiz saretze hori gertatzen ari delako, ez naiz posten noski, ez dakit orduro argitaratzen dituztelako testigantza berriak, eta testigantza horiek, tira, gogorrak direlako, ez? Eta ikusten dugulako nun gertatzen diren, ze jaso dituzte dagoeneko Lekeitioko testigantzak, Debako testigantzak, Arrasatekoak, Tolosakoak, Gasteizkoak, Donostikoak, Euskal Herriaren luze zabalean gertatzen dira horrelakoak, eta tira, maite dut kontu hau, espazio hau izatea, emakume hauek, eta maite dut espazio honen atzean dauden pertsonak maite ditut, ez dakit nortzuk diren, beraiek ez dute esan, hau dena anonimoa da, baina hau sartu dira horrelako proiektu bat aurrera ateratzera, eta beraientzat maite duta. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Hortzi muga gura aurrean, hortzi muga gura aurrean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
azaroko albiste horietako bat izan da, Benito Lertxundik aipatu duela, holtzei agur esango diela, iritsi dela garaia, hori sentitzen duela berak behintzat, eta gu pixkat nostalgiko gaude, eta erabaki dugu, nere herriko neskatxa maite entzutea, gure herrikoa ez den, baino asko maite dugun neskatxa batekin hitz egiteko telefonaren bestaldean dugulako Kontxita Beitia. Egunon, Kontxita? Egunon, eta neskatxa izan itzen, Orain ia neska zorra ez, neska zorra ez da nire kasua. Baino, ni Benito, en fin, bueno, ez dakit, pasatu nuke denbora ordu guztia Benitori buruz hitz egiten. Oso garrantzitsua izan da gure bizitzan, nik uste den nerean oso garrantzitsua, eta nik uste dut Euskal Herriko ez dakit gure adineko jende guztiengan oso garrantzitsua izan dela, eta izango da hemendik aurrera ere. Zuen adineko jendearengan eta beste belaunaldi askotako jendearengan, ze Benitok badu hori, Benito entzun dutela 60ko hamarkadan jaiotakoek, Benito entzun dutela 80ko hamarkadan jaiotakoek, eta Benito entzuten dutela 2000 hamarkadan jaiotakoek. Noski, nire etxean birbile bak ere Benito entzuten diote. Besazu. Belaunaldi guztietan Benito sartuta dago, gure historian dago, eta gurean iman. Eta beti izango da, hemengo 100 urteetako jendeak ere esango zuen. Benito kabesten zuen horrela, eta hori nahi dugu oraindik. Beraz, izan dedila ez dakit horrelako promotore bat nunbaitetik. Pena eman digu albiste entzuteak, baina Kontxita, ulertu ere ulertzen dugu, erabakia. Hoxe, eta gero gainera, bera, nik entzun unean lehenengoa, jun egin zaigu Benito, haizu. Eman zidan bihotzkara ikaragarria, pensatu nun beste gauza bazala. Bueno, usten dula abesteari, normala da, ez? Normala da, bere momentua ere iritsi zaio, deskansatu egin behar du pixka bat, eta, bueno, eta oso gustora jungo da beste batzu egin zutea, eta behar bada, gitarra etxean utzita. Noski, gure trobadorea izan da, beste batzuk bezala, baina ni gainera ezagutu nun bezakirako 21 urte, 22 urte zitunean, beraz, orduan txazten zan abesten, eta orduan presentatu zan gainera, berea sorten egiten zan, lehiaketa batera, eta orduan ia entzun nion, beraz, oso maitatua. Oso maitatua da Euskal Herrian. Euskal Herri osoan. Eta beti gauza guztietarako badago abesti egoki bat, ez da? Eta leku guztietarako. Leku guztietarako. Bai. Hori izan da, Kontxita, azaroko albisteetako bat zelantzari gabe, baina gauza asko... Azarbaren bukaerako albistea gainea, Azaron bukaerako albiste izan da, baina gauza gehiago ere gertatu dira azken hilabetean, eta... Bai. Ez dakit zeri... Kezkagarriak, eta beste batzuk parregarriak, ere bai, izango ditugu denetatik izango dugu, Eta, bueno, ni haseko naiz presupuestoekin, ez da batere polita. Ez da batere polita azteko, baina, bueno, kostatzen nahi zaiela, presupuesto ateratzea. Beira, hemengoak ere nola da bitzan, orain, dirudi, ez dakit, gertutasun bat edo aurkitu duten, ez dakit. Baina presupuestoa beharrezkoa dira. Nik uste dut hortan ez dagoela beste remediorik. Presupuestorik gabe etxeetan ere ez egiten da, ba. Bai, ba. Dirua gastatu, eta gero zorretan sartu. Hori da gertatzen zaiona Espainiari askotan. Eta, bueno, eta Espainia niri bost, baino konprenditzen dut, eragin handia daukela. Bai, noski. Eta hori da asuntoa. Baina hemengo presupuestoak ere, gutxi gora bera berdintxu da ditza. Ikusiko dugu. Zer gertatzen da.
datorren hilean hitz egingo dugu, egu berria baino lehen xego esango dugu. Bueno, aurtengo presupuestoak iagina ditugu, beraz, pasar itzakegu, egu berriak, bueno, hemen turroia, eta han koktel bat, eta hemen ez dakizer, eta hemen antxumeak, eta beste batzutan langosta, eta horako gozak, euskalo, edo bestela bokata. Edo bokaioak, bai, edo bestela bokaio batzuk aurrekontuaren arabera, bai, kontxitak esan duen bezala, Miguel Torres Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde eta ekonomia lan eta enplegu sailburuak esan du oso gertu daudela aurrekontuak. Oso gertu. Izan dedila. Ikusiko dugu. Izan dedila. Egia den, ze Peio Txandianok ordu berean ere elkarrizketa eskaini du eta berak baieztatu du ez dituela osoko zuzenketarik aurkeztuko, zuzenketa partzial batzuk, eta negoziatzen jarraitzeko asmoa dagoela, baina badirudi bidea hartu dutela, baina ez dakit, Ez dakit, noiz arte, bidea hartuta aspaldi dago, ez? Eta okerture bai eginda. Gero, orain zuzentzen balima da, eta horkel ditzen balima da, bueno, ongi etorria izan dedila, nik uste beharrezkoa dira da. Nik ez dut ekonomikoki, nire ekonomi txikia bakarri edakit manejatzen, eta baina nik uste dut enpresetako jendea, eta horrela oso kezkatuta egongo dala, presupuestoak beharrezkoa dirala, leku bat aurrera juteko, eta Europan gaude, eta Europa ere ez dago, etxafuego haundia botatzeko moduan, Eta bi gerra, bueno, eta gehiago daude, baina bi azkenengo bi hauek ez, ez dakit, baina horri buruz ere hitz egingo dugu pixka bat, eta kontatuko dizuet, ez dakit, bai, gero xego gertatu da, eta orduan, bueno, presupuesto da, hortan uste dugu, eta ikusiko dugu. Hori da. Gero, ikaragarri disfrutatu nun, Fermin Muguruza, etorrizanean martutenera, eta sarri abestu zutenean. Oia, netzako dauke grazia ikaragarria, nun eta leku berean, eta niri, bueno, netzako, eta gero jende aterazan bezala esaten ez dagoela eskubiderik, eta ez dakitzer, eta, bueno, haizu, sarri hor dago, eta besteak ere bai, eta hoxe, Bai. Hori da, 39 urte uste dut esan zutela, gaina gertatu zala hori. Gauzak, ez dakit, onartu indar ditugu, edo ez, baina bueno, bakoitzak izan ditzake bere opinioa, baina nia denbora pasala nik uste de gauzak, naiz eta momentu hartan, gaizki iruditu, ez dakit zein irudituko zizaion gaizki, baina tira, batzuei bai. Batzuei bai. Esan ere kasua izan. Egia esan oso ospetsu egin zen bideoa, bai, bueno, pentsatzen dut denek jakingo dutela bolo ibili da gaia, baina Fermin Muguruzak kontzertu eskaini zuen Martuteneko kartzelan, bizilagunek, auzokoek grabatu zituzten irudi batzuk, eta entzuten zen, Muguruza sarri abesten ari zela bertan, ez? Eta abestiak kontatzen duen historiarekin, benetan, bitxia zen Martutenen hori entzutea, eta bueno, bideoa ospetsu egin zen, hasiera batean denak pozik, begira Ferminek zer egin duen detaila, eta han non iristen den Jaurlaritza eta esaten duen, gainera neurriak gogortuko dituztela kontzertuak eskaintzeko kartzeletan, horrelako bat berriro gertatu ez dadin. Bueno. Gero ziur nago. Bai. Gero anoeta. Penagarria da, Gero anoeta beteko denean Fermin Muguruzan kontzertuarekin, gero denak egongo dira hor ikusten eta posturea egiten, ertzainakeko kontzertuak egin zuten bezala, eta EAJPNUek ez du maite rokanrola. Nik uste ere kontzertua ere jabukatuta eman dezakela. Esan ere denbora guztian sarri abesten eta jendea egongo litzake, baina horrela etengabe. Ez daki, badaude gauza batzuk oso mitikoak egin diranak, eta zeinek ez du dantzatu sarri. Ezkontzetan, erromerietan, herriko festetan, eta gero norberak bere festa txikietan. Oso
eta gainera, hainbeste denbora pasadan, horrek ez du suposatu izan, zer, gaina, hortik gero etorri dirala ez dakit zenbat gaitz eta zenbat ilketa eta horrelako gauzak, mesedez, baizu gauzak bere neurrian hartu behar dira, bai, bueno, eta gero, penagarria bai izan dela, eta nik ez dakite horre ardurak nun egongo diran, baina bakoitza jakingo du nun, Inigo Cabacas, kin egin dutena, baina zer da hori. Baina nik askotan pensatzen de, baina pausotxo batzuk ematen ditugu horrela, eta gero horrelako gauza gertatzen diranean esaten duzu. Baina nun dauke burua gauza horiek erabaki behar dituztenak, eta nun edo nola. Baina nor ez dago eskubiderik, gurasoei berriz ere horrelako mina emaneraztea, baina zer da, hori? Bai, Kontxita aipatzen duzu, testu ingurua ematearren, Bilboko udalak biktima komentzeko gunea inauguratu duela, eta Inigo Cabacas ertzaintzaren pilotakada batek hildako gaztearen izenda aparteko zerrenda batean kokatu dutela, eta jarri diotela, behar beste argitu ez diren kasuak, izen hori jarri diotela, baina kasua argituta dago, eta Cabacasendiak zuzenketa eskatu dio Bilboko udalari, ez dakigu zuzenketa iritsiko, baina eskatu dute. Hau da, errespetu faltan dira. Onartuta dagoela eskaketa behintzate, eta orduan, ia badirudi hortaz norbaitek izango duela buru pixka bat pensatzeko zer egin duten. Gainera, jarri dute, erabat aparte. Bai, bera bakarrik agertzen zen, ez? Ikusi badin bazen duten zerrendan, danda zeuden zerrenda batean, eta bestean, eta horrela, eta gero, hortik aparte, biktima bat izan ez badiz bezala, nik uste dut oso mingarri izan dela hori, denontzat, baina bere gurasoak bizi dira, eta pensatzen zerdan bere gurasoentzako, nik ikusi ditunean antxe, eta hori ikusi zutenen momentuan, eta zeharpegiak eta jarri zituzten, esaten dut, ez dago eskubiderik, hainbeste urte pasa ondoren ere, eta berriz ere horrelako min hartzea. Eta mesprezu, nik uste dut hori mesprezu bat izan derekiko. Eta ez dago eskubiderik, Ni behintzat horrekin, hankatzartzea hundiak izaten ari gera, eta kontu zibili behar dugu gozoiekin, gure jendea da. Herri Armaiak, Atletikeko Herri Armaiak Inigo Cabacas izena duena, jarri zuten pegatina bat, izen hortan, eta jarri zuten ertzaintzak eraia. Begira. Beharrezkoak dira. Hau da, udalak eginez duena, futbol zaleek egin dute. Futbol zaleek, begira. Kontxita, aurrekontuak ez direla aurrera ateratzen eta horrekin haserre. Fermin Muguruzaren aurka egin dutela sarri-sarria besteagatik martutenen horrekin haserre. Cabacasen... Baina Fermin Muguruzakin eta sarri-sarrikin oso pozik. Hori bai, behintzat. Baina Cabacasekin eta udalarekin ere haserre. Kontxita, gaurko albisteekin ez dakit. Bai, odola irekitan. Bai, ez da oso jabete ona izan, Begira, adibidez, tankeak pasatu dira Euskal Herritik. Zuek ikusi dezute argazkia? Argazkia ikusi dut, bai, nik tankeirik ez dut ikusi, baina argazkia bai. Nik argazkia baita. Bueno, esan diatenez, 40 bat tanke pasatu dira da, hemendik. Bueno, guk garai batean, otan aurka eman genuen bozka, ez? Ordu zertarako de Montre pasatzen dira hemendik, tankek. Eta jakin egin beharko genuke, edo alkateek jakingo dute bere herritik pasatuko dirala horrelako tankek eta noruntz dijoazen, edo dakigu noruntz dozen tanke horiek, momentu honetan, ez? Eta orduan esaten dezu, baina posible alda tanke horiek zure herritik pasatzen ustea. Ezakit, oso. Gainera koordinazio arazoak izan omen zituzten. Segurazko ez da inongo koordinazioik izan. Hori ba, bai. Hori,
Ez horrez, zu, errepidea hau da, eta hemenik pasa, eta alkatek seguro ez dakitela bere herritik pasara honik ere. Bueno, jakingo zuten esango ziertelako, baino pasatu behar zutela, segurazko jakin gabe egongo zidan. Hori pensatzen dut eta pensatu nahi dut. Baino, ez dago eskubiderik, nik ikusi nun argazkia tanke, baina ze tanke, gaina. Bai, ze tamainakoak. Tanke erraldoiak eta Irungo Santiago zubia kolapsatuta guztiz, esan bezala, koordinaziorik etzelako egon, eta antxe tankeak, zubia itxita tankeak daudelako, tanke erraldoiak, gainera horrek sortzen duen giroa badakizulako tanke bat zertako den. Bai. Oso mingarria, eta esaten duzu. Bueno, eta gero iritsi dira, hori, Santiago zubira iritsi dira, orduan, herrietatik pasatzen behar zutelik edo behar da, ez egin duen jakingo, baina gero Santiago zubira iritsi diranean, han deno jakin dugu, horregatik jakin dugu, hori pasatu dira, baina bueno, eunekoek beti oten dira adi, eta bialdu zuten ia tanken argazki bat, WhatsAppen eta ia horrekin ia jakin genuen, eta ia pixka bate galdetu genuen, eta bueno, orduan ia jakin genuen baita, Santiago zubian ez gertatzen izan, eta gauza biek hemen pasatzea, nola, ni horrekin ere zutan, Bueno, eskerrak, bueno, eguraldi batzuk onak egin ditu beste batzuk freskok eta freskokoiek, bueno, nire notizi ez atsegin hauekin, bueno, batean bate tartean izango dira, baino tankena, nik uste dut oso, hori ere, oso larria izan dela. Eta gero, hombre, Pradales Sánchez juntanean ere oso garrantzizkoa da. Nik uste dut, pues, konzertu ekonomikoarekin lotuta dauden zenbait gauza, lotuta ekarriko zituela. Bueno, pues bi gauza ekarri ditu lotuta. Bi gauza. Bueno, ez egingo dugu. Baina kanoski hogeita bederatzi urte dira da ekarri behar zituztenak, ez da. Bueno, pues bikin ez dakite, arpegia daia jartzeko modukoa da, itxasertzearen kudeaketa eta jarduera zinematografikoa, transferitza adostu dute, beste gai batzuk bazeuden agian potoloagoak behintzat, hogeita bederatzi eskumen horietan, baina bi hauekin bueltatu da, Pradales. Bai, horikin. Eta bueno, arpegiona jarri behar, baina ez alaia. Eta nik uste dut, sarriago juntar baldin badu Madrida, junderilla. Junderilla hori da bere lana, beraz, junderilla. Eta bueno, eta gero beste gauza bat, ez dakit, hemen komentatu dut batzuekin, eta batzuk esan diate arrazio daukea da beste batzuk ezak. A ver, estanda programa, zuk ikusten dezute, segure asko, ezagutzen dezute, ezagutzen dugu, Euskal Telebistan ematen dutena. Bueno, horrelako, Euskal Telebistan horrelako programa bateako, eta horren leku gutxi egiten zaion hortan, zuek uste dezute bidezkoa dela hainbeste abesti inglesez entzutea, eta euskeraz horren gutxi. Begira, egia esan, nik ez dut saioa ikusten eta ez nuke jakingo esaten, bueno, zein den hizkuntza realitatea saioarena, baino hemen gertatzen zaigu pixkat Pradalesenaren antzekoa, hau da, hogeita bederatzi eskumenetatik bi lortu eta segulako ospakizuna bi lortu direlako. ETV baten saio batekin eta segulako ospakizuna euskerazko saio bat egin delako, baino
Ez diogu erreparatzen kalitateari, ez diogu erreparatzen teknikari edo edukiari. Hemen pozik ez da existitzen delako, baina gero aztu egiten zaigu barrukoa aztertzea. Hori egia da. Bai, begira, ez da programa nik uste dut oso ondo antolatuta dagoela, eta kalitatea ere iruditzen zaitona dela, baina, Euskal Herrian bizigira eta gure euskerak laguntza pixka bat beharko luke. Eta niri inglesez abesten azten diranean, diran bakoitzean, pena ematen dit. Zaten dut, bueno, nik uste dut gure telebistak olako programa bat segurazko alderdiotatik izango da programarik nagusiena momentu hontan, eta gero lehen izan zanean ere beste hainbeste ez. Eta bai, oso ondo prestatuta dago, eta dena euskeraz hitz egiten dute, hitz egin behar dutenean. Baino abestiak, badirudi, hemen ez dagoela abestirik. Hemen ez dagoela abestirik, eta nik uste dut abesti asko, talde asko, eta batzuk oso onak ditugula. Eta nik uste dut hori izan beharko lukela Euskal Telebistaren lana, abesti horiek zabaltzea, beste modu batean. Taldeko batek abesten balin badu, edo batek abesten balin badu taldeetan, eta, bueno, gauza asko daude hor egiteko eta moitzeko. Baina nik uste dut, Euskal Telebistari, ez dakit, puntxu bat, kontu hortan, nik uste dut hor entzule eta ikusle geanok gehiago eskatzen diogula. Eta nik hortan, programa horretan, inglesez, azten diran bakoitzean, eta oso ondo abesten dute, oso ondo. Denak abesten dute oso ondo. Baina inglesez entzuten azten izenean, esaten baza, zer ondo, baina alde egiten dut, ez da interesatzen. Bueltatzen eiz urrengorako, eta ia euskera zote duen. Bueno, azkenengo programan adibidez izan zen, 3 ziren, ezakitzen bat abestidan eta da, baina 3 euskera abestu zituzten beste guztiak inglesez. Azkenengoan, oso kritika negolako eta gainera apuntatuta neuken hemen komentatzeko. Aztertzen. Eta orduan datu batzuk behitzate ziurrak esateko, ez bakarrik. Iruditzen zait, ez datuekin. Bai. Oso ondo, Kontxita. Hauexek izan dira, hilabete hontako albistakuk aurrera jarraitu behar dugu urrengo gonbidatua zai daukagulako, baina eskerrik beronak bidaltzen dizkizugu, Kontxita, oso interesgarria delako zurekin, zure ikuspuntutik eta zure begiradatik albista hauek aztertzea. Ia urrengoan danak baikorrak diran. Baina edo behintzat aurrekontuak egin dira, edo ez dakit, edo auskalo zeatera deiteken, hilabete hona da gainea. Datorkiguna. Hori da. Agur, Kontxita. Agur, muixo hundi bat. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gabonak iristearekin batera, etxe asko argiz Gabon kantaz eta egun berezi hauetarako prestaketetaz betetzen hasiko dira. Hala ere, gure artean bizi diren milaka familiarentzat jai hauek erronka bat izaten dira, batez ere etxeko txikienei postasun eta ilusio uneak eskaintzen saiatzean euren egoera ekonomikoa onena izan ezarren. Batzutan, olentzero ez da heltzen etxe guztietara. Eta egoera honi aurre egiten saiatzeko hainbat elkartek lanari ekiten diote egun horiek bereziagoak izan daitezen gehien behar dutenentzat. Ekimen solidario horien artean, nabarmentzekoa da Gurutze Gorriak aste honetan bertan aurkeztu duen kanpainia. Izan ere, urteak daramatzate zaurgarritasun egoeran dauden milaka haurren etxeak ilusioz betetzen.
Ekimen honek 8.700 joko eta jostailu bildu nahi ditu Euskal Autonomia Erkidegoan. Lurraldeka, Araban 600 adingabeentzako 1.200 joko eta jostailu bilatzen dituzte, Bizkaian 3.500 1.900 aurrentzat, eta Gipuzkoan 4.000 jolas, 1.500 txikirentzat. Halere, edozein jostailu ez du balio, kanpainak helburu argia du, hezitzaileak, ez belikoak, ez sexistak eta ingurumena errespetatzen duten jokuak ematea sustatzea. Gabonetako magia txikienei balio garrantzituak transmititzeko aukera ere izan daitekelako. Bai, noski. Gaur gurean Jon Gil Barreiro, Gipuzkoako gurutze gorriko kidea izango dugu gurekin. Bueno, gabonetan aur bakar batek ere jostailurik gabe gera ez dadin egiten duten lana asaltzeko. Egunon, Jon? Egunon, bai. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, Jon, asmo handiko helburua ezarri duzue 8.700 jostailu biltzea Euskal Autonomia Erkidegoan, ez da gauza makala, ez da? Bai, hori da, azkenean gurutze gorriak voluntario asko mugitzen ditugu eta jende askoren parte hartzea behar dugu. Ondo azaldu dezuen bezala, 3.600 aur hoientzako, aur hoiei, helarazti ahal izateko gabon hauetan jostailu bat. Nola antolatzen da hain logistika konplexua? Bueno, zaila izaten da guretzako, baina esperientzia luzea dakagu, bai proiektu honekin eta bestelako proiektuekin. Eta, bueno, bai gure kanpainak izaten dira, toki zehatzetan, bai jasotzen ditugu jostailu hauek gure asanbladetan, herriko asanbladetan, gure lokaletan, eta bestetik egiten ditugu, eta saiatzen gea aldugun neurrian, aldugun komertzio eta erakunde gehienekin, sinergia horiek sortzen, alik eta jostailu gehien bildu ahal izateko. Eta gurutze gorriak, voluntario sare luze bat du, eta, zer rol daukate voluntario horiek, eta ez dakite, kanpaina berezi hauetarako voluntario gehiago behar izaten dituzuen, edo nola egiten duzuen? Bueno, gure voluntariotza eta gurutze gorrian sail ezberdinak dauzkagu, proiektu hau bereziki gazten lidergopean egoten da, gazten gurutze gorriaren lidergopean. Honek esan nahi du, gazten gurutze gorri hau osatzen dugun gazteok, berez bultzatzen dugula parte hartze hau eta saiatzen garela aldegun neurrian jostailu horiek biltzen. Beti ere lortzen dugula gurutze gorri osoko beste sail guztietako voluntarioen parte hartze hori eta normalean esango nuke lortzen dugula gure agendetan tartetxo bat bilatzen kanpaina hauetan parte hartzeko eta jostailu bilketa guztietan egon ahal izateko. Eta zergatik da garrantzitsua jostailuak ezigarriak, ez belikoak, ez sexistak eta ingurumena errespetatzen dutenak izatea? Guretzako jostailua ez da aisialdirako tresna bakan bat. Ez da azken finean gazten eta aurren nazioarteko eskubideen artean jolasa dago, eta hau ulertzen dugu erreminta oso garrantzitsu bat dela, bai beren prozesu guztietan, hau da, eskola bezalako prozesuetan ezi ahal izateko, eta bestetik, beste gizarteko kideekin harremanetan jartzeko. Azkenean, gizakia berez izaki soziala da, eta horretan jarduteko eta elkarbizitzan egoteko ikasi beharra dago. Eta pentsatzen dugu, horietarako, edo helburu hauetarako ere, jostailu eta jolasa oso tresna egokia dela. Eta praktikan nola bermatzen duzue jostailuek estandar horiek betetzen dituztela? Ez dakite, igual jostailuak baztertzen dituzue edo nola egiten duzue hori? Berez baztertu baino, sentsibilizazio asko egiten dugu. Eta kanpaina honetan, jostailua biltzeaz aparte, toki askotan ikusiko gaituzue segurazki, kaleak hartuko ditugu, sentsibilizazio hauek egiteko. Sentsibilizazioen helburua da, alde batetik, biztanleriari helaraztea zein dan jostailu eta jolasaren garrantzia, eta hau bermatuta egon beharko litzatekeela berez haien eskubide bat delako. Eta bestetik, saldu nahi diegu eta uler dezaten, guretzako jostailua ezitzeko tresna bat izanik, izan beharko dela, ez belikoa, ez dugulako ulertzen, gerraren edo indarkeriaren inongo adierazpenik jostailu baten barne egon beharko litzatekenik. Hau da, gerra eta indarkeria ez diela forma ezitzaileak, bestetik ez sexista izatea, hau da, ez pentsatzea jostailu batean non genero bati egokituta dagoen, hau da, pentsatzea edo estereotipo horiek indartzen dituen jostailuak eta jolasak
baztertzea, eta bestetik berria izatea. Gure partetik ez dugulako ulertzen bereziki hain data zehatz hauetan, aurre jasotzea batzuek jasotzea jostailu berri bat, eta bestek jasotzea erabilita dauden jostailu horiek. Eta sentsibilizazio hauekin normalean lortzen ditugu, jasotzen ditugu jostailu eta joku guzti hauek, baldintza horiek betetzea. Eta hau ez litzateke funtzionatuko, jendearen solidaritatearengatik ez balitz, ez da? Gizarteak normalean erantzuten du. Bai, eta oso ondo gainera. Bai, askotan eta toki askotan mugitzen dira ere, behaien artean, herri eta eskola txikietan ere jostailu bilketak egiten dituzte, beren kabuz, eta gero lortzen dutena guri helarazi digute, eta ez bakarrik beraiek sortutako edo antolatutako ekimen horiek, baizik eta jende asko gerturatzen delako bai gune horietara eta bai saltoki askoetara ere jostailu berri horiek erosteko edo besterik gabe entregatzeko. Azkenean oso errotuta dago kanpaina hau gizartean, izan ere leku bastante potentetan antolatzen dituzuelako bilketa horiek, ezta? Bai, pixkat antolakuntza hori izaten da herrien araberakoa. Egia esan gure eremu guztietan bai autonomikoki egiten ditugula konbenio asko, eta horiek Euskal Autonomia Erkidego mailan dauden saltoki guztietako puntu horietan egiten direla, eta gero herrian nahiko errotuta daudenaz gure gurutze horreko asamblea guzti horiek, lantzen dugu bai, saltoki eta saltoki edo denda txiki horietan ere parte har dezaten, eta bere haien dendetan ere erosi daitezen jostailu hauek. Goizeko 11ak ditugu eta azkeneko ordua ezagutu behar dugu, gero jarraituko dugu Jon Gil Barreirorekin, ze aritzak galdera gehiago dauzka, baina oraintxe azken ordua ezagutzeko unea iritsi da. Zaloa Badiola, egunon? Egunon bai, eta egunon entzuleok zueri ere, Euskal Herrian indarkeria matxista pairatu duten emakumei ahotsa emateko kontua sortu dute sare sozialetan Denuntziaz Euskal Herria izenpean. Azaroaren 20koa da lehen testigantza eta ordutik 10 egun igaro ez diren honetan ia 100 lekukotza bildu dituzte. Batutako dozenaka testigantzak udalerrika sailkatu dituzte, Bizkaian daude Bilbo, Lekeitio, Barakaldo eta Sopela adibidez, Gipuzkoan Donostia, Arrasate, Deba eta Tolosa esaterako, eta Arabako kasuak daude gehien bat, bada gizon matxista jakin bat izena abizenez salatzen duenik ere, erasotzailean artean batzuk ezagunak dira, futbol jokalariak, ginekologoak, unibertsitate irakasleak edo tatuatzaileak, eta zenbaitetan emakume batek baino gehiagok gizon bera salatzen dute, beste kasu batzuetan aldiz gertukoak dira, bikotekideak, senitartekoak eta lagunak. Eta bestalde ere greba feminista orokorraren urteurrenaren bezperan, erakunde publikoei dagokien ardura ardezatela exigitu die denon bizitzak erdigunean plataformak Iruñean eta Gasteizen egindako ekimenen bitartez 2023ko azaroaren 30ean milaka herritar kalera ateratziren greba feminista orokorrera batuz, mugimendu feminista Euskal Gobernuei mai interinstituzionala eskatu zien, baina urtebete geroago erantzunik gabe jarraitzen dutela salatu dute ostiral honetan. Urte gehiago daramatza ordea mugimendu feministak zaintzak sistema publiko eta komunitarioa aldarrikatzen eta zaintzarekin negozio egiten duenak zuzenean interpelatzen. Nafarroako Foru Jauregian eta Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaritza eraikinean egindako ekimenen bitartez pilota gobernuen teilatuan dagoela azpimarratu dute eta egungo Euskal Herriko zaintza erregimena baliagarria ez dela salatu dute berriro ere. Larunbat honetan azaroaren 30ean Euskal Herriko hiriburu, eskualde eta herri ezberdinetan egingo diren mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Eta bestelako gai bat ere gaurkoan Lakuako gobernuak baieztatu duenez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, Nafarroan ere bai, hazienda lekuz aldatzeko murrizketak edo eteteak aurre ikusten dira mingain urdinaren ondorioz. Behiak, ardiak eta ahuntzak bezalako hausnarkarien artean kulikoidez genero eltxoen bidez transmititzen den virus batek eragindako gaixotasuna da mingain urdina. Mugimenduen murrizketa 8. serotipoa ez edatzeko neurria da eta ganaduaren txertaketarekin osatuko da. Prebentzio neurriak mantentzen diren bitartean animalien leku aldaketak baldintza jakin batzuetan egin beharko dira, beti ere
txertoa jaso badute. Animalien garraioa gaixotasunaren bilakaeraren arabera mugatu edo etengo da. Euskal Herrian dagoeneko egiaztatu dira infekzio horren kasu puntual batzuk. Duela astebete Bizkaiko Foru Aldundiak baieztatu zuen Abanto Zierbenako arategitarako behi ustiategi bateko txaletan 2 mingain urdin kasu positibo detektatu zirela, gaixotasunaren sintomarik ez dutenak. Infekzioa 8. serotipoarekin identifikatu ondoren, nahitaezko txertaketa aktibatu zen herrialdean. Gipuzkoan ere, urrian detektatu zen kasu bat, kasu honetan Oiartzungo ustiategi batean. Hauesek gaur goizean kontatzeko ditugunak. Eskerrik asko Zaloa Badiola, guk aurrera egingo dugu Gabon giroan eta jostailu artean. Latitude hoietan. Eta bueno, ja elkarrizketarekin amaitzen joateko, gaia pixka bat ikuspegi zabalago batetik hartuko dugu, eta bueno, ez da erraza ezberdintasun hau egitea, baina askotan esaten da, bueno, solidaritatea bai, baina karitatea ez. Ez dakit, ze hausnarketa egiten duzu zuek horren guztiaren inguruan? Solidaritatea guretzako da pertsona batek hartzen duen edo izaera bat, pentsamendu bat, non ulertzen dezun pertsona zaurgarriago bat egon daitekela eta berarekin empatizatuta nahi izatea egoera horri, egoera horretan laguntzea. Eta esango nuke, behintzat, nire iritziz, karitatea bai dala, zentzu erlijioso batean hartzen dan ardura edo antzeko ardura hori. Eta esango nuke ezberdina dela, guretzako solidaritatea ez da bete behar bat, baizik eta pertsona bakoitzak hartzen duen ardura hori eta empatiaz jokatzen duela laguntza horrekin. Oso interesgarria, erantzuna. Eta, bueno, amaitzeko, estatuak zentzu zabalean esan dute, ez bakrik estatu espainolak, baizik eta, bueno, udalek, diputazioek, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroko tal, ze garrantzia daukate honetan guztian, ez dakit, ze erantzukizun, ze egitea falta zaie, ez dakit nola planteatzen duzuen hau? Bueno, esango nuke, zentzu horretan kompetentziak nahiko aldenduta daudela edo banatuta daudela, ez? Bai, administraziotik eta baita komunitatetik. Gure kasuan, Gurutze Gorria dago onartuta botere publiko hauen auxiliarra garela laguntza humanitario kontu guztietan. Eta gero nire iritziz behintzat esango nuke komunitatearen partzea ezinbestekoa dela. Administrazioarengan esango nuke ez diela kontu guztiak utzi behar, eta zentzu horretan jendeak empatia hori, solidaritate hori, eta nolabait esan auzolaguntasun hori indartzea ere aproposa dela. Eta zentzu horretan esango nuke Gurutze Gorrian eta Gazteen Gurutze Gorrian esperientzia eta urte asko daramagula komunitate eta auzogintza honetan jarduten eta oro har gure bizilagunak zaintzen. Eta esango nuke hori ere oso garrantzitsua dela. Eta alaitxu amaitzeko, ez dakit daukazune esperientzia politarik Gabonetako kanpaina hauetan, ez dakit jostailuak banatzean, edo holako zer konta iguzu, mesedez, posik amaitzeko elkarrizketa hau. Nire ustez oso polita da, etortzen direnean askotan, famili esaten diegu gure gana gerturatzeko, eta dan neurrian ez magia hori mantentzea, seguri olentzerok ekartzen dizkigu jostailuak beraiei banatzeko, baina polita dela gero etxean oie jasotzea. Baina etortzen direnean gurera bai aurrekin eta ume guztiekin irrifarre eta ilusio hori ekartzen digutena gure bulegoetara jostailu hori jasotzera, olentzerok ekarritako jostailu horiek jasotzea oso polita da eta neurri batean ere azaltzeko oso zaila dena, hori dia bizi behar dien gauzabietako bat. Jon Gil Barreiro, Gurutze Gorriako kidea, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta, bueno, kanpaina berezi honen, setasunak gurekin partekatzeagatik. Zuei eta animatu, gurekin parte hartzera, eta baita Gabonetan eta urtean zehar, beste erakundeek antolatzen dituzten ekimen hauetan parte hartzea eta gerturatzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Beste bat arte hartuko dugu bigarren kafea beste batean. Guk aurrera jarraitu behar dugu zozketa potolo bat daukagulako.
Bideak esan dizu hau ez zela. Zenuena zarena besterik ez. Gauzak ez direla zerutik erortzen, dela ote da lorpena, hemen baita lortu ez. Alkubia, nahi duzu 100 euro. Bai, Oiana, nola ez? nahi duzu 100 euro. Jakina, zein behar da? Ba, zehatzago, nahi duzu 100 euro Euskal Herriko jaialdi veganoan gastatzeko. Epa! Epa, zozketa. Bideak esan dizu hau ez zela. Izan ere, abenduaren 6, 7 eta 8 Fikoan, bai. ospatuko da Bi Begi, Euskadiko jaialdi veganoa, eta bigarren kafean bertan gastatzeko 100 euroko txartela Epa! zozkatzen ari gara. 100 euro, Bai, arra. Tala gutxi. Merezi edo, merezi gabe. Bilatu edo, bilatu gabe. Eta zer egin behar den parte hartzeko? Hori. Ba, gure Instagram kontuan sartu, hau da, bigarren kafearen Instagram kontuan, bigarren kafea jartzen duzu, eta hortxe agertzen da, lehenengo emaitza gisa, eta bertan sartu, eta story bat ikusiko duzu, hortxe arroxa, eta polipolita, eta galdera bat egin dugu. Galdera da, ea zer ikusi nahi duzuen azokan, jaialdian bertan, eta jendeak erantzunen artean, zozketa egingo dugu, eta gainera datorren astean hitz egingo dugu antolatzaileetako batekin, eta aipatuko ditugu erantzun hauek ere berarekin, eta gero irabazle aukeratu beharko dugu. Horrela, parte hartzaileen izenak eta aipatu gabe, esango dizuet, parte hartu dutenen artean, aipatu dutela, gure galderari erantzunez, ez hau da, ze ikusi nahi duten jaialdi honetan, entzule batek esaten du, sukaldean nola aritu, horrelako tailerren bat. Bai, hori hona da. Hori berrezka esaten da. Beste batek aipatzen du, Gabonetan jateko produktuak, ze egia da, Gabonetako bazkarietan pentsatzen dugunean, ze pentsatzen dugu, gambak, hori ez da veganoa, arkumea, ez da veganoa. Kokotxe batzu du. Bai, horrelako, asko burura etortzen zaizkigun lehen otorduak ez dira veganoak izaten, eta Gabonetan jateko, horrela, Gabonetako menua osatzeko produktuak topatu nahi dituzte gure entzulek, eta topatuko dituzte. Noski jaialdian, horixe, erantzun batzuk, beraz, sartu gure Instagram kontuan, bigarren kafea Instagram kontuan, kutsatxo bat ikusiko duzu hor zuen galdera bidaltzeko, lasai ez duela inork ikusten zuen jarri duzuena, ze agian ikusi nahi duzuna da, agian erantzuten duzu, begira nien naiz sekula veganoa izan, aragi asko jaten dut, eta nahi ditut tip batzuk aragia kontsumitzeari uzteko, eta agian ez duzu nahi mundu guztiak irakurtzea hori nahi duzula, ez lasai, ez da ikusten. Zuk bidaltzen duzu zure erantzuna, eta izena soilik guk ikusten dugu, eta gero zuzketa egiten dugu. Esan bezala, 100 euroko txartela Bi Begin gastatzeko. Ez da sari mankala. Sortutako pertsonaiarekin, zutaz espero dena da. Idiotak asko daki, ezagutzen dut leku sekretu bat. Non deslilurak tokirikan. Hemen txatean diote, nik vegano batzuk ditut inguruan, bidali argazkia, bidali gure Instagram kontua, abisetu, esan, WhatsApp, Telegram, mezuen bidez, nahi duzun bezala, abisatu sartzeko gure Instagram kontuan, zuzketan parte hartzeko, 100 euroko txartela, jokoan dago. Errazi egin dit, vegano batzuk ditut inguruan martzianoak izango balia bezala. Vegano, ditut nik inguruan, hemen, badaude batzuk, zer da, oi? horrela vegano batzuk, ziteute. Lasaina vegano ederra egiten dugu zituenen. Epa. Nola zen zituenera egin behar genuen bisita hura, nik uste dut aurreratu egin behar dugula, eta gaur eguerdian joan behar dugula, Ezagutzen dut leku sekretu bat. Tori koordenatuak, eta itxaroi da zuan.
Martziano itxura dutela, aipatu du indiokerrek, beraz, bueno, zure inguruko veganoak izango dira, zenere inguruko veganoak ez dira martzianoak dira, ederrak. Ze daukatela lagun bat, veganoa dena, eta modeloa izan zitekeena, Jakina. Eta ez, esan edot, martziano itxura, indiokerrek diolako, bere lagun veganok martziano itxura dutela. Bueno, egia da, martziano. Claro, martziano itxura, ze modelo batzuk ere badaude, martziano itxura dutela, eta horregatik dira modeloak, ze oso look berezia dutelako. Bueno, hemen txorakiretan galtzen ari gara, hemen garrantzitsuena da €1 daudela zozketan parte hartu behar jokoan, eta zozketan parte hartu behar duzula, esan dugun bezala, sartu gure Instagram kontuan, bigarren kafearen Instagram kontuan, eta parte hartu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Ez dut aporposa egin, baina kuina honetako pipipi horrek ez ematen martziano bat bere ontziarekin harremanetan jartzen saiatzen. Ala iruditu zait behintzat, baina esaten dizuen bezala, ez nahi egin. Martzianoena nahi gabi izan da, baina nahita gauza batzuk ere egiten ditut, eta horietako bat da abesti goxo bat jartzea, asteburuko agenda aurkezteko. Sean Coreyren More I See ikusten, gehiago ikusten dut, abesti honekin gehiago ikusi behar ditugun arte eszenikoetako proposamenak ekarri dizkigu Oianak. Nola dator asteburu Oiana? Beteta ez... Bete xamar berriz ere, bai? Batzutan izaten da... Baina udazkena potente dator. Potente dator, oso ondo. Oso ondo. Gaurko plan proposamenik bai? Guk irratsaioa bukatuta nora baitera joateko... Aukera zabala daukazuen, nahi izan ezkio. Ai gure joaneteak lana eskiniko dute, gaur Basauriko sozial antzokian 8:00 eta bihar aipatu duzue agian hemen saioan zehar, ezta? Patxorekin hitz egin genuen, eta esan genion gainera agian joango ginela larun batean Lugaritzera ikustera, eta bere erantzuna izan zen, ez zaizu eta mutuko. Begira, orduan mundu guztia gonbidatu behar dugu, ezta? Lugaritzen, esan bezala larun batean 7:00 eskainiko dute lana, eta igandean berriz, Sopelako Kurtzio Kulturgunean 7:00 beraz, aprobetxatu. Patxok, esaten duen bezala xe, zaizu eda mutuko. Kanpora sartzen lanaren azken emanaldietan gabiltza, baina azken emanaldietan gabiltzala esaten ari gara duela aste pare bat. Orduan, azken ez dakin doiz da, baina bada espada aprobetxatu dezakezu, Xabin Fernandez eta Intza Alkain holtzan ikusteko, Getxon izango baitira gaur, bertako musike barri aretoan, arratsaleko 7:00. Eta aspaldi lan honi buruz aritu gabe, bertako aktore asko, beste lan batzuetan ere murgilduta dabiltzalako, Madrilen ere egin dute bertsioa. Enaiz inoiz Dublinen egon lana, berriz ere gurean izango da, eta Amorebieta Etxanoko Zornotza aretoan 8:00 ikusgai izango duzue, eta batetik bestera gelditu gabe estrenatu zeinetik dabilena, Minan lana. Gaur Ermuako antzokian 8:30 eta bihar larun bata Berrizko Kulturetxean 8:00. Eta bakarrizketak, edo stand-up comedy, edo dena delako hau, tutun platz, modan, gero eta oikoagoa dira. Jarri dira orain, puri-purian. Tutun platz ikusteko aukera izango dugu Bianako Kulturretxean, bertan Jon Plaza olarituko da 8:30, eta bere Instagrameko kontua jarraitzen baduzu, eta agenda ikusten baduzu, abendua dauka, ez dakit nola, arnastuko duen, baina, nik tutun platz ikusi nuen, Jonek aurra eduki berritan, eta honezkero koskortuko zitzaion, hainbesteko bira luzea eginda. Bai, hortxe, Teo ere, bai. Eta Katana,
Ana Goitiak sortu duen lan hau, duela 3 bat aste izango dira, agian estreinaldia izan zala edo, eta Aretxabaletako Zaraia aretoan egongo da, 8:00. Lan divertigarria da, beraz, entretenitzeko aukera paregabea izan daiteke. Euskaldun Gak lana Amurrioko antzokian izango da gaur 8:00, eta pixka bat Euskaldun Zaharren eta Euskaldun Berrien arteko harremanari buruz edo hitz egingo dute. Egia da Euskararen nazioarteko eguna datorren asteartean bertan izango dela, eta nik uste dut horren arira ere Euskararen inguruko lantxoek, asteburu hauetan beti esaten duguna, ez? Data konkretu dagoenean pixka gehiago gertatzen da martxoaren 8 inguruan emakumeen antzerkiak programatzen direla, Euskararen bueltan euskarazko ikuskizunak, eta hemen behin baino gehiagotan aldarrikatu dute sortzaileek urte guztian egiten dutela lan eta urte guztian dauzkatela datak, Bai, hori da. Bai, baina egia da, kontzentratu egiten dela, horrela izaten da bai. Lotura basatiak lana, Lazkaoko Areria kulturgunean egongo da gaur ikusgai 8:00, eta Nastanburi Barrexerkak sortu duen azken lan hau berriz, Beasaingo Usurbe antzokian 8:30, eta aurrekoan lagun bati ikusi nion mezu bat, ez dakit egia izango den edo, baino Barrexerkakoek Donostian agortu zituzten euren sarrerak 2 egunetarako, beste emanaldi bat izan dute duela gutxi eta agortuta, eta Beasainerako oraindik oso gutxi omen zeuden salduta. Eta berak itentzun aldarrikapena, hori ez, jendea animatzeko bezala, baina kuriosoa leku batzuetan nola agortzen diren berehala, eta beste batean 10 edo 11 sarrera salduta bakarrik egotea. Balbea lana, H teatroaren lan hau zahartzaroari buruzkoa, Iñaki Ziarrusta protagonista eta sortzaile duena, aspaldi ere hola agendan aipatu gabea, eta berriz ere bueltan dugu, Debako gaztetxean izango da gaur, gaueko 10:00, eta dantza ere jakina badaukagu. Variaciones de lo inefable, Barakaldo antzokian 8:00 flamenkoaren inguruko lan hau, Geurea edo Geurera esan daiteken izenburu hau, Abadiñoko Matiena frontoian 8:00, Arrobia dantza vertikalekoek egindakoa, ez dakit ondo esan dudan? Arrobi da, ez? Arrobi, bai. Edo Arrobia. Arrobia esan duzu, kolektiboak egiten duena. Baina uste arrobi da, arrobi dantza vertikala. Bai, bai. Arrobikoek egindakoa, eta kasu honetan emakumeek garai batean elkartzeko zuten ohitura hori oinarri hartuta sortu duten lan berezia. Dantza eta ondarea lan Andoaingo Bastero kulturgunean izango da 7:30, eta bertan Node konpainiak sortutako 3 pieza motz edo eskainiko dira. Batu, Ama Badok eta Emakumeak. Eta beste dantza ikuskizun bat, Kukai dantza taldearena, Txalaparta, Sopelako Kurtzio kulturgunean 8:00. Etxatean idatzi dute gaur Zumarragan bidean emango dutela eta etortzeko ikustera, bidean da gure lankide Imanol González Gurrutxagak zuzendutako film laburra, eta gaur antza denez Zumarragan eskainiko dute pase bat, eta hemen txatean ari zaizkigu animatzen bertara joateko, eta aukera ona iruditu zaigu guri egiteko hemen pixka bat gure Imanolen promo, sartu du horrela disimulatuta, baina ez garago izane, oianak ez zaukan prestatuta, hau txatean jarri dut. Eta elkarrezketa egin aldiozue Imanoli labur metrai honen inguruan, edo film labur honen inguruan? Ez dio, Eta noiz ingo diozue? Aprobetxatu hori ere, ez? Egin beharko diogu, ez? Hainbeste hitz egiten du Imanole. Neri ere ez diat inoiz egin, elkarrezketa Imanol hori ere beti botatzen du, baina ez du hartzen hola txak, ez dakipa. Bueno, vale, egun batean jarren nahi ditut, egin beharko dugu lantaldekoena. Ze izen jarri behar diogun saio berezi horri. Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como, izan beharko du horrelako zerbait, eta benga, hitz egin dezala Imanolek bidean film laburraz, eta egitera doan beste hainbat proiektuetaz, hitz egin dezala Oianak bere Oskarraren tzat lanaz, amak lanaz, beste eskuartean dituen 1000 proiektutaz, hitz egin dezala Gartxotek bere musika lanetaz. Programa egina daukazu, Goiuri? Inigo hitz egin dezala bere... Inigo ez dakit nondik hasi. Ixilu da bila. Bere... Oiana! Ai, ez da omen, aprobetxaten. Eta gian entzuten ari da. Baina brometan esan dut, Inigo, maitasunetik. Esan dut Can't take my eyes off of you.
can't take my eyes off of you. Tira, pentsatzen dugun bitartean nola egin gure Juan Palomo festa, beste sortzaileei atontatik kanpo dauden sortzaileei espazio eskaini beharko diogu. Hori da, jarraitu ezagun planekin. Larun baterako baginaren bakarrizketak, begira amak lanean dauden nere hirukideek antzezten dute. Ara? Antxoengo antzokian izango dira, bihar 7:00. Zoitu lana, Oiartzungo landetxe kulturaretoan eskainiko dute 7:00, eta bertan, gaurko gazteek zahartzaroa nola ikusten duten, erakutsiko duten 6 sketch eskainiko dira. Zorretan lana, Hondarribiko itsas auditoriumean izango dugu 7:00, eta lan honi buruz gaur seguraski zertxo bat hitz egingo dugu gure gonbidatuarekin. Desagertutako emakumeak lana berriz Plentziako Astillero plazan eskainiko da 5:00, eta emakume baten borroka eta metamorfosia, lan interesgarri, testu potente eta aktoren lan izugarriarekin, Sopelako Kurtzio kulturgunean 8:00, eta igandean Santurtziko Serantes kulturaretoan ordu berean 8:00. Eta dantza arloan badaukagu estreinaldi, hori igandean da, Migratzaileak lana eskainiko du aukeran dantza taldeak Victoria Eugenian 7:30, gorputz bat lekuz aldatzearen ondorioz sortzen diren mugimenduen inguruko lana. Feedback berriz Bilboko La Fundizionen eskainiko da 7:00, bertan soinuak izan dezakeen indarra aztertuko dute koreografia baten bidez Andre Braga eta Claudia Figueiredok. Mimesis, pentsatzen dut aur familia osoarentzako ze aurren prozesu kognitiboari buruzko lan bada, musika, argia eta mugimendua nahasten dituena, eta ordutegiagatik ere 12:30 eta 6:30 eskainiko dute, pentsatzen dut denentzako egokia izan daitekeela. Badugu beste bat, Lo que pasa mientras, Olaia Baiek sortutako lan hau Zigoitiako gizarte eta kultur zentroan eskainiko dute 7:00, eta amaitzeko beste proposamen edo ideia bat, flamenko pixka bat, Donostiako El Duende de la Sole aretoan edo lekuan, 7:00, Isaac de los Reyes dantzariak eskainiko du bere ikuskizun bat, eta gainera asteburuko plana edo badago. Igandean bertan masterclass bat eskainiko baitu berak, 10 eta astapeneko maila duten ikaslentzat, eta 12 laurden gutxi edo 12 aldera ja maila ertaineko dantzarientzat. I can't take my mind off of you. I can't take my mind off of you. Ta iganderako? Bai, noski. Bai, eukaliptus izango dugu, Ara? hemen lan honek, niri beti pizten dola interes berezia, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean eskainiko dute 8:00, eta hemen ez du inorko ordaintzen, lana Oñatiko Santa Ana udalantzokian eskainiko dute 7:00, Doke antzerki taldeak sortutako lana da, eta Dario Foren obra ezagun bat hartu dute, kasu honetan antzesteko, non sin paga lana. Olagarrua lana, Usurbilgo Eliza Zarra elkargunera joango da, 6:00, Olatz Beobiden, ere Arriola eta Maitane Perez aktore lanetan dituen lan hau, eta artxibo biluzia bada bilbere bidetxoa egiten, eta Lesakako Arriondo kulturgunean izango dugu 6:00, Metrokoa Droka konpainiak sortutako lana, eta Intza Alkain eta Javi Barandi aktore lanetan dituena. Show me heart, come on love, watch me fall apart. Tioteronen semeak taldea Zeberion izango da, ordua ez dut aurkitu, beraien Zeberioko agenda ere begiratu du, baina ez dut aurkitu. Freshku lana eskainiko dute oraingoan, ez da beraien azken lana, aurrekoa baizik. Eta bai estreinaldia hau bada, Amama, Donostiako Victoria Eugenian estreinatuko da 6:30, Aukeranen dantza edo ikuskizun berri hau. Hemen izan genuen bere dantzarietako bat, Maier Murua Amendiaraz elkarrizketatu genuen, eta aipatzen zigun, pixka bat testua ere sartu dutela lan honetan, maskarak ere badaudela, nahiko anitza edo arte disiplina ezberdinak edo uztartuko dituena, beraz? Hementxe proposamen berria aukeranena. Sartu naiz Tioteronen semeen Instagram kontuan, azken momentuan zerbait jarri duten, eta ez dago informaziorik, ez daki batzuetan, pentsatzu dut igual, ez dute egingo azkenian, edolako mati izangoa. Baina batzuetan ez dut aurkitzen. Edo agian zerbaiten menpe daude azken orduko aldaketaren bat, ordua zehazki. Zehazteko edo, Bueno, adio gongo gara badez badera.
Eta baitu beste proposamen batzuk, flamenko gehiago daukagu, Amores edo Maitasunak lana, eskeniko baitu Adriana Bilbaok Donostiako Gazteztenan 7 terdietan. Hainbat poeta hartu ditu eta beraien ez dakit testuak erabiliko dituen edo testuek iradokitakoa dantzatuko duen, hori ikusi egin barko litzateke, eta 2 musikari izango ditu, Raul Corredor gitarra jolea eta Beñat Atxiari musika desberdina edo sortuko duena lan honetarako. Together Together, lana Lezoko Gezalan izango da 7 terdietan, eta oso konpainia ona da, eta dantzariak ere oso onak dira, beraz, dantzaz gozatu nahi duenarentzat ni gomendatuko nuke. 2 pertsonen arteko topaketa bati buruzko lana da, edo besarkada batetik sortzen den guztiarena. Eta atzo hasi zen Aliz lana Arriaga antzokian eskaintzen, igandera arte egongo da, eta ordutegi ezberdina dauzkate. Orokorrean 7 terdietan emanaldiak, gaur, ze bihar 5 terdietan izango dute bat, 9 terdietan bigarrena, eta igandean berriz 6 terdietan. Momix talde ezaguna, nazioartean oso ezaguna da, zirko eta dantza uztartzen dituela esan genezake, eta kasu honetan, Alicia del País de las Maravillas, lana aukeratu dute, orduan horrek ere iruditeri bat sortzeko aukera ematen du, oso sormen handiko eta, material edo asko erabiltzen dituzte, eta oso bisuala izango den lana dirudi. Nik ez dut ikusi, eta uste dut pena handiz ezin izango naizela bertaratu. Oiena, behin eta berriz esaten dizu, dena ezin da. Ezin da, begira, igandean lana dut atxaldean, baina igandekoak ikusi ditudanean esan dut, jope, ezin naiz, batera ere jon, eta dana gustatzen zitzaizkian. Ja, aukera gehiago izango dituzu. Bai, ez da dut. Dena ezin da, dena ezin da. Ja, eta gero masterclassa ere esan dut, bira, ikastaretxo bat ingo nuke gustora. Zure egunak zenbat urte dauzka? 24. Horixe. Eta zure asteak zenbat egun? 7. Eta zure urteak zenbat egun? 365 edo 364 urtean arabera. Ez? Aldrebes. 365 edo 366. Claro, bisiesta da. Bisiesta bai. Ai, gaixi izan dut. Begira, ikusten nola ez izun demora ematen gauza guztietarako zure urteak egun bat gutxiago du eta. Claro. Oiana. Tira, aipatu ditugu, Aipatu ditugu planak astebururako, orain zuen lana izango da aukeratzea zer ikusi, eta gero guri kontatzea astelenean, zein gustatu zaizuen gehien, edo ze gomendatuko zenuketen. Come on, skinny love, just let's sing it. To pour a little soul we will never hear. Ostiralero hemen gure azkeneko tartea, kafe hutsaren tartea izaten da, eta horretarako kafe makina prestatu beharko dugu, beraz, bagoaz, kafe makina montatu, entxufatu, kapsulak jarri, katilloak garbitu eta gauza guzti horiek egitea, eta laizzer gara zuekin. Right in this moment, this all is talk. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, and it will be a different kind. And I'm holding all the tickets, and you'll be holding all the fine.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta orain bai, kafe makina martxan jarri dugunez, kafe hutsa hartzeko unea iritsi da. What makes the soul connect to you? I only know it's what I do. Iñaki Irastorza, Orio, aktorea. Orioko luzarben jaioarren, bere lehen pausuak itxaspen eman zituen. Anaiarre baskotako hartzain familiatik dator, eta 9 urterekin hasi zen eskolan. Hor hasi omen zen gaztelera ikasten, eta hasieran zailtasunak izan zituela onartzen du. Antzerkiak ere, gerora lagundu omen zion honetan. Txikitan zaletasun asko mentzituen, kirola, mendira joatea, ikastea ere gustuko zuen, eta nerabezaroan Oriotik ateratzenean ezagutu zuen antzerkia. Hasieran amateur hasi zen, eta irakaskuntzan ibilitzen lanean. Bertan 8 urte zeramatzala, bere bizitzan ziur aski mugarri izan daiteken hautua egin zuen. Irakaskuntza alde batera utzi, eta aktore gisa salto ematea erabaki baitzuen. Etxean momentuan ziur aski ez zutela ulertu dio, baina bere erabakia errespetatu zutela eta baita babesa eman ere, ez baitzioten inolako trabarik jarri. Horra hasi zen denok aski ezagutzen dugun aktore ibilbide oparoa. Antzerkian batipat, hasierako Orain konpainian aritua, 80. hamarkadatik zineman ere bai, eta jakina, baita telebistan ere. Gogoangarria dira 3etan egindako pertsonaiak, eta zerrenda luzea izan da, batzu besterik ez ditugu aipatuko hemen. Telebistan Flamingo Berrian hasi zen, eta hainbat saiotan ikusi ahal izan dugu harrezkero. Goenkalen, Periodistasen, Guatzemanken, Brinkolan, Puntukoma webserian, El Internadon, Cuentamen, Cristóbal Valenciagan. Must be you. 80ko hamarkada bukaeran zineman hasi zenetik, pelikula andanatan ikusi ahal izan dugu. Agur Etxebesten, El legado de los huesosen, Arrillan, Kutsi da zu bidea Isabelen, 80 egunean, Ventajas de viajar en tren. Euskal Herriko Antzerki Konpainia gehienekin ere aritu dela esan genezake. Asko baitira parte hartutako obrak. Happy End, Como agua para chocolate, Lady Di García, El hijo de la novia, Obabakoak, Dublindarrak, Zorretan. Gaur gurera gonbidatu dugu bere ibilbidean barrena bidaiatu eta bera gehiago ezagutzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Iñaki Irastorza. Egunon. Egunon, Iñaki. Ondo? Bai, ondo. Lehenengo galdera nik egingo dizut, aipatu dut, kafe hutsa izena duela tarte honek, eta ala beharrez, galdetu behar, kafea gustoko duzu? Bai, baina etzeiko menik gehiagia. Ados, kafezalen zerrendara urte amaierako estadistikak ateratzeko. Galdera hau egin behar genuen, baina orain galdera serioak oianak egingo ditu. Bueno, nik aipatu dut Oriotik ateratzean ezagutu zenuela antzerkia eta gustuko izan zenuela, baina hori hasiera batean irakasle lanetan aritu zinela 8 urtez eta hor amateur aritzen zinen antzerkia, baina gero erabaki zenuela. Orain irakaskuntza utzi eta antzerkian murgilduko naiz. Hola izan zen edo nola gauzatu zen? Bueno, erabaki esango nuke 17 bat urtekin. Batzen euken ja. Bai, joan nintzen, bueno, orduako Orion bizi nintzen oraindik eta hori guztia, baina, bueno, antzerkiak ez daki zergatik, oraindik ez dut aurkitu zergatik arrazoia. Baina
ikutzen ninduen. Etzegoen aukera hundirik antzerkia ikusteko, Euskal Herrian, baina zauden pikinkak saiatzen nintzen iristen herriteko festatera eta zerbait bazegoen ikusi eta horrelako gauzak. Eta horrelako batean, Donostiko antzoki zaharrean, antzerki obra bat, Terror y miserias de Tercer Reich, Bertolt Brechtena jartzen zuten. Nik enekin nor zen Bertolt Brecht, Terror y miserias de Tercer Reich, ez da ere ze obra zen, enekin ezer, baina han joan nintzen ikustera. Iluntze batean, eta kriston iskanbila zegoen. Hori 70ko hamarkadan zen. Oraindik Franco bizi zegoen, eta hori guzti. Eta sarreran, grisez beteta zegoen bulebar guztia, baita ere kalea, antzoki zarreko, eta izugarrizko zegoen. Bueno, giro oso gordina. Eta, izan nun sarrera bat hartzea, eta ja barrura ninduala jendeak egiten isilik egoteko. Ez ginen elkar ezagutzen eta hori, baina ni seguru asko gaztea eta gainera galdu xamarra zer gertatzen da hemen, ezta? Eta halako batean gerturatu zen emakume bat, eta esan zian sekretak daude. Bueno, kriston giroa. Kriston giro zakarra, gordina, hori guztia. Bueno, ikusi nun obra bera, badakizue, zer dan, oso gogorra, ezta? Eta gero, giro honek guztiak, baita ere, tensio izugarrian, eta hori. Bueno, kriston ikuskizuna ikusi nuen. Ukitu ninduen, izugarri. Eta gau hartan ez dut uste lorik ere egin nuenik. Bai, Eta egin banun gutxi. Osea, bueltak eman, eta halako hortik anatzea, oso askar gainera erabaki nuen edo ikusten nuen, nik ez dakit noiz eta nola. Baina nik egin nahi dut. Eta hortik ez enitzen jetxi. Eta iritsi izan ordua, Ja, erabaki hartu zenuna momentu. Eta ez irakaskontza ez zitzaidalako gustatzen zitzaien eta gustatzen zait. Ez dakit, umeekin, gazteekin kontaktuan egotea eta hori oso maite dut eta maite nuen eta maite dut, baina hori probatu gabe en un mundo ontatik joan nahi, ja orduan. Bai, eta gerora, ez? Bai, eta, urte batzu pasazian, baina amater bezala hasi nintzen, eta gero, Eta erabaki zenuenean, orain da, ez? Orain da momentua. Nik aipatu dut hori etxean, kaso, egia da, ez? Garatean, eta oraindik ere askotan etxean agian esaten dutenean, aktore izan nahi dut, bazpare, intzazu hau, eta gaina zu lanian zen biltzan, baina, gaina elkarrizketa baten uste entzun dizudala, hor sentitu nuen aitaren errespetu hori, ez? Agian ez zuen ulertzen, ez? Zingo dunera alaba honek, baina, utzi zizun, ez? Bide hori hartzen. Bai. Gerora estimatu dut izugarri, ez da? Orduan, nik uste, nire aitak eta ama orduako jana zen, nire aitak etzun ezer ulertu. Eta, umetatik elkar asko maite ginen, eta hori, gero izan genitun gure gora berak, eta hori guztia, baina iritsi zen momentu hori, eta etzian ezer esan. Begira. Eta behin etorri zan antzerkira, eta pentsatzen dut, ez zuela ez da ere. Ulertuko. Hortako utzi du honek dena. Hau zan. Txorak egiteko. Baina etzian ezer esan. Etzian ezer esan, baina, claro, ni badakit horrekin etzegoela ados ere, baina zu konforme zaudenean gauza batekin, eta ulertzen duzunean, erresa da, animatzea, edo ustea zeure erabaki hartzen, baina ez dezunen ezer ulertzen, hori xili galditzea eta errespetatzea zurea, ukitu ninduen hori ulertzea iritsi nintzenean. Zederra hori. Balio handiago duagian horrelako zerbaitek. Bai. Zure ertzetan, zure mugetan
eta aipatu dut, zerrenda, nondik hasi, eta non amaitu ez da amaitzen, zerrenda hau. Eta ez da amaituko, oraindik badugu eta bidea. Baina ez dakit gogoan duzun, bueno, telebistan aipatu dut Flamingo Berria, izan zela zure lehen eguna edo, eta gainera egun berezia izan zen, ondoren aitxana uste dut gertatu zelako. Baina antzerkian gogoan duzu, lehen obra edo olaia profesionalki edo bestela, bueno, edo amateur, bai. Amateur egin nuen aurrenengo obra izan zen behin batez. Aurra antzerkia. Bai. Eta, bueno, zan erriska bat, kolore berdekoa, berde ezberdinak, gero udaberrian kolore asko zituen, eta udazkenean ere bai, baina, zegoen Norman Damas bat, dentzuena, keba, koloreak ez, dena hori. Eta hortzan iskan bila, eta, bueno, umeen parte hartzea, eta, bueno, bai, oso, eta Bilbaon egin nu, aurrenengo emanaldia kalean. Begira. Kalea, ez da xamurra izaten batzuetan, kaleak badu bere, bueno, denetari du, hurbiltasuna ere badu, baina, bueno. Baina oso pozik. Oso pozik. Eta gero bigarrena izan zen bizitzan eriotzan, en vida en muerte, Living Theaterren zean, bai, estilo hori, eta, bueno, asko gustatzen zitzaigun orduako, bueno, ni egia esan, enun ezagutzen, baina taldeak bai. Eta, bueno, lan bat egin zuten, ben eskutik, eta pixka bat horrela, eta torturaren zean, izan zen orduko, eta zen obra bat, bueno, ahosago esan behar, pasatzen zenun jendearen, eta auzoetan eta horrela, isilka egiten zen obra bat, oso, izugarrizko zer ditut. Oroitzapenak, bai, oso bikaina izan zen. Eta hori ere amateur bezala, baino bikaina izan zen. Begira. Eta hainbeste pertsonaia egin dituzu bai telebista, zinema, antzerkian, ez dakit baute duzun pertsonaiak sortzerako garaian, punturen bat, oinarriren bat, hasteko, batzuek gorpuzkera, agian batean izaten duzu modu bat, bestean bestea, edo nola sortu ohi dituzuzuk pertsonaiak? Beti ez dijoaz bide berdinetik. Ez dijoaz. Momentu batean izan liteke, ez dakit, testoak ematen dizula zerbait, ez da? Momentu bat. Baita ere izan liteke, pentsatzen dezula hori astentzeala eta galdu itentzeala. Bai. Da, oai noa. Ba ez dakit. Neri asko gustatzen zait jendea bizitza normalean pixka bat begiratzea eta askotan egoten da keinu bat, pausoa, ez dakit, osea, gorpuzkera bat, horrek ere, puntu horrek ere, ematen dizu abia puntu bat. Eta, bueno, gertaleteke leheno esan detena, baino, bai, hau hemendik ondo dikoa. Eta irikitzen da ate bat edo bide bat eta jarraitzen duzu. Lehen esan detena, testuarena, osea, gioian, askotan gauza politiak bilatu litezke baita ere, eta eramaten dituzunak bide hortara. Ez dakite, izateko, osea, lanean hasteko eran askotan galtzen zea, hasi, pentsatzen dezunarekin hasi, eta batzutan fisikoa da, osea, puntu fisiko batekin hartzen dezu aurrenengo harimuturra, eta beste batzutan ez, beste batzutan da esaldi bat, edo ohitura bat, sonaiaren izan liteke, edo animoa, osea, zuk testoan, edo nonbait ikusten duzun animo, momentu batean daukan animoa, eta hortik hasi. Zakit, era asko daude, zutak izan bezala bilan. Personaje bat lantzen hasteko. Eta, bueno, eta sekreto batzuk ere, bai, batzutan.
Galdetuko genituzke sekretu horiek, baina ez ditugu galdetuko. Errespetatuko dugu, gorde bai. direlako, bai. Baina bai galdetuko dugu, norbaite gutzi du galdera bat hemen, aurreko normalean gonbidatuak elkartzen zaituztegu galdera baten bidez. Badakizuen horri izango den gonbidatua, eta Iruñeako Lapiel konpainiako bi gonbidatu izan genituen, Jaione Urtasun eta Xabi Flamarike, eta Jaionek galderatxo bat utzi du zuretzat. Kaixo, hementxe doa Iñake Irastozarentzat galderatxoa. Zer izan da zailena zure karreran zehar, aktore bezala? Galdera edo nolako, Zailena, bai? Ez da errexan. Bueno, igual esango dut, Divinas Palabras, adibidez, gauza batzuk bazituen, hori egin genuenean, bazituen nik nola biziziran, nun biziziran, nik, fisiko hori edo toki hori, espazio hori, esagutzen nun nola baite, eta gauza batzuk oso gertutik edo, baina gero personajea etzegoen nere gandik gertu, etzegoen. Baina, zuzendariak nitan sinisten zuen, eta bai, zuk egin behar duzu, eta zuzea, baina, bai, kosta zitzaidan, eske, personaje bakoitzarekin baita ere kontuan izan behar duzu zure fisikoa, zure, eta nei buruak hor baita ere pasada txarrak edo, razonatzen hasten zeanean, ematen dizu, eske hone, naiz iritsiko, ez dakize, basun voluptuosidade bat, eta presentzi bat persona honek, ez da, personaje honek, eta, horrekin burruka handia egin behar izan nuen. Eta, baino baita ere gero gozatu nuen. Eta beste, kuriosoa da, Strindbergen La señorita Julia egitera beste aktore batek egin behar zuen, baina azkenean, eta izan zen gainera, Divinas Palabras zuzendu zuena, Carlos Plaza, santzian. Eta zergatik ez dezu egiten zuk? Taldearen horrean. Eta nik, nire gandik urruti dagoelako personaje hau, eta nun beste bat hartu nahi horrela. Eta ez, Iñaki oso ekibokatuta zara. Bai, begira. Personaje hori zuk uste duzun baino gertuago dago zure gandik. Bere pentsakeran, bere izugarrizko zea izan zen. Ikaskaia. Eta egia da. Begira aurkitu nuen, hasi nintzen, nik uste kondesa bat, ez da konde baten alaba bat, urruti dagoen gandik, eta ez berriro burrukan ibili nahi horret, eta ez, arrazoi zuen. Begira. Eski, izugarrizko sorpresak ere ematen dituzu. Hasi nintzanean hori, personaia ikasten, testuari bueltak ematen, eta zergatik esaten zian hori, eta bai, ulertu nuen, eta egia da. Zeona ez hori ikustea berak ere, eta zu, bai. Eta, baita asko gozatu nuen, Ze ondo. Etzun, emanaldiak eta hori, beti bezala, ez dakit, testuarekin, eta saltzeko mailan eta izan zian arazoak, baina oso lan ona izan zen niretzat, eta asko ikasi nuen. Begira, galdera asko egin nahiko nizkioke, baina joango naiz hola pixkanaka, ez daukagu denbora asko, zorretan lana, hemen askotan aipatzen ari gara, okerrezpanago bihar ere emanaldia duzue, zerbait kontatu dezakezu lan honi buruz, egia da kaso, agurtzen Intxaurragak sortu du, Ika konpainiarena da, eta Miren Gaztainaga eta Javi Barandi dituzu aldamenean oholtzan. Javi hemen izan genuen lan honi buruz ere aritu ginen berarekin pixka bat. Hola, zertzela da txiki bat lasai, ez dugu asko sakonduko, egia da uste zure pertsonaia, nik ikusi dut, eta egia da kaso ere,
bueno, hor utzi behar dela ere, zer, bueno, ez dakit. Bueno, ikusi duzun bezala, dramaturgi berrietan zehatuta dago, orduan, ez da izan obra erresa ez da ere, montatzeko momentuan, eta hori aseratik ikusten nuen, baina baita ere reto hori ere, politia zen, eta, bueno, irurontzat izan da politia. Ez, bueno, zaintzarekin zer ikusia du, gero zaintza maitasuna, eta, bueno, gauza asko nahasten dira, edo denak daude bidean, ez da? Momentu konkretu batean gertatzen da, eta momentu hori oso importantea da, baina ez dut kontatuko, zer den, osea, obran bertan deskubritzen dan zerbait da, eta misterio pixka bat ematen diona baita ere, obrari. Estilo ezberdinak daude, nahastuta, denbora baita ere, orainaldia, iragana, etorkizuna, dena nahasten dira, eta horrek ere ematen dio, alde batetik ematen dio indarra, baino baita ere adi egon adi egon behartzea, eta zer gertatzen da, osea, zergatik hau bestea, bueno, baina dena deskubritzen da obra zehar. Orduan, nik uste, bueno, mundu guztiari etzaio gustatuko, badago jendea baita ere etzaiona, eta bueno, baina hori, horrela da. Gauza batzuk hitz egiten du, adibidez, zaintzari buruz, eta, bueno, bai, badaude hitz egiteko badago, asko dago. Eta batzutan, bueno, bizitzan geure karriletik jarraitzen dugu, ezta? Aspaldi idatzita dagoen karril batetik. Osea, bide hori jarraitu behar da, eta ez da kuestionatu ere egin behar. Baina guk hori puskatu dugu, obra honekin. Eta pentsatu dugu, bai, kuestionatu behar dela, hitz egin behar dela, eta hori ez da, osea, igual esnatuko zaizkitzu gauza batzuk, baino hau, ez daki, hitz egiteak ez du, osea, ez du inora okertzen, osea, esan nahi dut, hori beharrezkoa da, eta bada garaia gainera hitz egiteko horretaz, ezta? Eta, bueno, batzuntzako igual ez da komodoa, baino, bueno, nik uste dut oso gustora gaude, horrela generalen jendearen erantzunarekin oso pozik gaude, baina, bueno, denei gustatuko zaion zerbait ez dela badakigu. Eta gainera hori denei gustatuko zaion zerbait sortzea edo egitea oso zaila da, hori ez dugu astu behar ez da ere. Aste honetan bertan, ez, Orioko artista batek, Benito, esan du berak oholtzak utziko dituela, zuk ez, Orientizatoz, baina holtza hortxe ikusi nahi zaitugu. Ez dakit? Eta izugarrezko pena eman ditu. Bai. Asko maite dut Benito, eta, bueno, baina, bai. Galdera bat ez daukana arte eszenikoekin erlaziorik, baina, bueno, Benitorentzat uste dut itxasoak ere, bueno, lehen esan dugu, ez? Leku asko, txoko asko, baina itxasoak ere badu, ez? Itxasoari ere eskaini dio abesti bat baino gehiago. Zuretzat ere itxasoak badu garrantzia? Bai, ez da? Izugarria. Bai, eske, nik uste dut ez dagoela egunik, itxasoa sentitzen ez dudanik, ezta? Era batera edo bestera. Baina, eta usaina, bere pasai, ez dakit, itxasoa ikusten duena, eta nera utzaro guztia eta gaztearo baita ere itxasoaren iskinan izan da. Eta itxasoa ikusten duzunean, egunero egiten zea paisaje ezberdin batekin. Egia. Eta hori da, bueno, orain pixka bat galdu duz, baina beti gertu nago usaino hartzeko, eta bueno, zerbait gertatzen zaidanean, itxaso aldera joateko paseo bat ematera, edo badut hori baita ere, eta ez du pentsatu behar, Bai, zuzenean ez, ara eramatu zaituzte. Bai.
Ba, Oiana, agurtzen... Hasi behar dugu, hasi ezta, behar bai, dugu, ikusi dut ordularia minutu hor. gutxi falta zaizkigu, eguerdiko 12 gainean ditugu, informazioaren ariko kideak gure atzetik zai egongo dira, guk kafea noiz amaitu, baina, hola, askar azkeneko hitz batzuk esan ditzakezu, Bai, ez, bueno, Inakeek esan ditzala, ez? Ez dakit eskuartean, hola, zerbait aipagatzeko ere izan dezakezun? Igual ezin da aipatu. Sekretu bat. Sekretuak. Ez, badaukat, bueno, datorren urtean pelikula bat, eta korto bat oraingoz, hori, baino, ez... Ez. Aurrera goitzi egingo dugu bestela, bai, hor txutzko azia, eta gero ja garatuko dugu aurrerago. Orain zorretakin. Hori da, zorretanekin jarraitu. Hori da, bai. Jarraituko zaituztegu agendan. Jarraituko dugu aipatzen. Ba, eskerrik asko Iñake Irastortza gurera etortzagatik, eta eskerrik asko Oiana elkarrizketa eder honengatik. Eta eskerrik asko hori saio eder honengatik. Eskerrik asko Juri, saio eder honengatik. Plazer bat zurekin. Gaur jefa bezala zaudela. Hombre, neski, gaur nago zuzendari. Nausi. Bueno, ba, eskerrik asko hiruroi, eta eskerrik asko Oiana deitzeagatik. Mila esker zure, Iñake. Eta zuri ere entzule eskerrik asko uinen beste aldean egoteagatik, astelenean hementxe izango gaituzue, egunero bezala, goizeko 10:05 naiz irratian, asteburu ona izan dezazuela. Keep calm and bigarren kafea.